Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna, zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guztizatsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, amen. Egin dezagun otoitz, oi jainko, basamortuan zure zerbitzuan bizitza harrigarria eramatea eman zenion San Anton abadeari. Egizu, haren otoitzari esker, gure buruari guko eginez, gauza guztien gainetik zu maita zaitzagula beti. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko tarrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Deuteronomio liburutik. Moises honela mintzatu zitzaion Israel herriari. Jaunak Lebiren leinua bereizi zuen eta eginkizun hauek ezarri zizkion. Jaunaren itunkutxa eramatea. Jaunaren aurrean liturgi zerbitzua betetzea eta beraren izenean herria bedinkatzea. Eta hala egiten dute gaur egun ere. Horregatik, lebitarrek ez dute ondare zatirik gainerako israeldarrek bezala. Jauna bai dute beren ondare. Jaunak zure jainkoak hitzeman dien bezala. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Erantzun salmoa, bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Egunero zaitut bedeinkatuko, zure izena menderen mende dut goretsiko. Bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Handi da jauna guztiz goresgarri, haren handitasuna ez daiteke igarri. Bertan dago jauna deitzen dutenengandik. Jauna, zuekin eta zure espirituarekin Jesu Kristoen evangelioa San Mateoren liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan Jesusek esan zien ikaslei, nire ondoren etorri nahi duenak uko egin bezaio bere buruari, har beza bere gurutzea eta jarrai bezait. Izan ere bere bizia gorde nahi duenak galdu egingo du. Bere bizia negatik galtzen duenak ordea eskuratu egingo du. Zertarako du gizakiak mundu guztia irabaztea, bere bizia galtzen badu, eta zer eman dezake gizakiak bizia berriro eskuratzeko. Izan ere, gizonaren semea, bere aitaren aintzaz beterik etorriko da aingeruekin, eta orduan bakoitzari bere jokabidearen arabera ordainduko dio. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurkoan, Elizak San Anton edo San Antonio abatea ospatzen du. Hain zuzen ere, Egiptokoa izan zen eta bizi monastikoaren esan genezake aintzindarietako bat hain zuzen ere. Garai hartan eremitak eta zenobitak eta sortzen ziren garaian, esan genezake bera bizitu zen 3. eta 4. mendean, oso bizi luzea izan duzun, 106 urtez bizitu zen, batzu diote 105, beste batzu 107, baina dire, 100-dik gora urte bizitu zituela ematen du San Antonio abateak. Eta bere bizi eremetiko hura basamortuan, batez ere, Tebaidako basamortuan, Egipton, nola baiteko esan genezake bizi eusteroa, bizi pobrea, eta baita ere aldi berean bizi kontemplatiboa. Hau da, mundu ontako zaratak eta mundu ontako gora berak alde batera utzi, eta jangoikoarekin bat egiteko bere barnera sartu zen. Basamortuko bakardadea, basamortuko isiltasuna, basamortuko esan genezake gabezi guztiak pasatu zituen jangoikoarekin bat egiteko.
eta meditazioa, otoitza, jainkoaren hitza entzutea, eta horretara dedikatu zen. Aldi berean ere, esan genezake bere adiskiderik minenak izan zituen animaliak. Horregatik, gaur egun dugu bera abereen zaindaria, eta leku askotan, esaterako goizutan badago ermite bat, eta aziendak eta bedinkatzeko ohitura izaten da berari eskatuz goiko laguntza ere haientzako. Guk, pentsatu dezakegu gure garai hartan, eta garai hartan telebiziorik gabe, internetik gabe, mobilik gabe, Netflixik gabe, WhatsAppik gabe, TikTokik gabe, eta deus gabe, hala ere munduan zarata sumatzen zuten. Eta horregatik berak bilatu zuen beste bakardade hura kontemplaziorako. Zer esan genezake gure garai hauetan hainbeste zarata eta hainbeste histori eta hainbeste gauza ditugu nontan kostatzen zaigu ikaragarri. Horregatik ere hartu behar dugu San Antonen ejemplu hau alde batetik, natura maitatuz, jainkoak egina delako, azindak, abereak, animalik maitatzea, estimatzea, zaintzea, gauza edarra da. Ez jainkoaren tokian jarriz, baizik eta jainkoak eginak direlako. Eta bestaldetik ere, isiltasun hori, barne bizi hori bilatzea kostatzen zaigu denoi mundu honetan, baina bilatu beharreko gauza da. Gauza preziatua baita jainkoarekin bat egitea bakardade eta isiltasun horretan. Eta nolabait ere, saiatu beharra daukagu bizitzen. Aholkulari handia izan zen, jende askori lagundu zion, azkenerako meditazio horrek, isiltasun horrek, pensatzeko garai horrek jakinduria ekarri baizion. Esate baterako, San Atanasiorekin izugarrizko amistadea eduki zuen, gero San Atanasio bere bizia kontatu zuen, eta horregatik gauza asko dazkigu berari esker, gero Alejandriako patriarka handia izango zena, San Atanasio, eta Arrianoek pertsikitzen zuten baten harengana jo zuen izkutatzera, han basamortuan, Tebaidan. Eta horkoan eskatzen digu San Antoni bada hori. Jainkoak egindakoa estimatu dezagula, eta horren bidez berarekin bat egin dezagula, eta gure bakardade hortan ere bila dezagula jainkoa berarekin bat eginik bizi gaitezen. Onartu jauna, guk zure zerbitzariok San Antonen oroitzapen egun honetan zure aldarera ekarri ditugun eskaintzak. Egizu lur honetako loduretatik askaturik, zu bakarrik izan zaitzagula gure aberastasun. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna zuegin eta zure espirituarekin. Gora bihotzak jauna dauzkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri nahi eta beti guk zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, sartu, jangoiko al guztidun beti ireko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zure santuen fedeitormen ederraz, indar berri ematen diozu beti zure elizari, eta argiro erakusten guri zure maitasuna. Zure salbaben asmoa gugan bete dadin, santuen jarraibide edarrak eragiten digu, eta haien otoitzak laguntzen. Horregatik, guk ere, aingeru eta santu guztiekin batean, goresten zaitugu jauna, poz betean kantari. Santu, santu, santua, diran guztien jainko jauna. Zerulurrak beterik dauzka zure dizdirak, osana zeru goienetan. Bedinkatua jaunak izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri.
Egitzazua da santu ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren korputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu eta eskerrak emanez, zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, hil eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kaliza, eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izango gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora, Leon gure ita santu eta gutzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Ira berean, izango gogoan jauna pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak ere harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizakizkigu arren guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun Jangoikoaren ama Maria Virginia doatsuarekin, haren senar Jose santuarekin, apostolu santu egin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta Jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospeta intza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsi jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure ita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere. Emaiguzu gaur egunotako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zorunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utzi tentaldien erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik, atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik. Emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari eskerpekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailean noiz etorriko den zain gaudela. Zure dezuerragetza, zure ospeta indarra, orain eta beti Jesu Kristo gure jauna. Zuk esana da apostoluei pakea guzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna. Errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin eta zure espirituarekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa zuk heltzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk heltzen dezu munduko pekatua, erroki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk heltzen dezu munduko pekatua, emaiozu pakea. Ona hemen Jangoikoaren bildotsa ona munduko pekatuak heltzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak jauna, ni ez naiz inor, zure etxean sartzeko, baino santzazu bat eta sendatuko naiz.
Egin dezagun otoiuz. Jauna, ilunpeetako etsaiaren indarrak bikain garaitze eman zenion San Antoni. Egizu zure sakramentuez osasuntsu janariturik, menpera ditzagula guk ere beti etsaiaren maltzurkeria Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna, zu egin eta zure espiritu egin zaitzatela jainko guziadunak gaitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren bakean. Eskerrak jaungoikoari.